Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo Gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Espiritu, espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire ahotsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, bea baldimada inguru ontako pitonisariko onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zein hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan. Etzigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorenarekin hitz egitea. Bai, claro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andretxi eta gurgarria. Pasatu egin zera, Ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magizima, WhatsApp! Dein nazakezue, irge. Instagram. Espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzella Virginia dela, ezta? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina alere, miren. Ixo, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugu, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez naizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiet otorduak. Ze kontraesan? Bote kontraesanik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean, Enbata dator! itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Ibai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esan zidan demorantxo pasatzen agertzeko, ez zela fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik, benetan, baina Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Zue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zergatik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua.
Egia da, begira! Inbata dator. Egia da, begira! Baina zuek ere altxa! Inbata dator. Ziotuzo gaude? Bai. Egia da, begira! Abai! Kaixo! Enbata naiz! Zartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Ai ama! Kaixo! Ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Na-na-na-na! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Na-na-na-na! Letra jakingo da, no? Bai. Vale, jarriko dugu flasha? Ahí vas, apunta ahí. Con todos los móviles. Ba, berriro. Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo bat. Tesak esan zian, denboratxo bat. Zala fiatzen zure planero horretaz. Berrizen goet, baina, auskenan. Ez, amore. Joder, tesak esan zian, denbora bat. Jo! Gertzeko, ez da no fiatzen. Ya está. A ver, está grabando él. Joder, ya, vale. Tesak esan zian, denboratxo pasata agertzeko, ez dela fiatzen zure plan honetaz. Ya vale.